Hartu arnasa. Hemen da Ticket by Fácil. Euskadiko sektore guztietako autonomoei eta enpresa txiki eta ertainei laguntzeko diseinatu den zerbitzua. Nahita ez bete beharreko Ticket by araudi berria arazorik gabe bete dezaten. Eta jakina, haien gestoriei ere laguntzeko pentsatuta dago zerbitzua. Nola? Ticket by Fácil soluzio teknologiko integral bat da. Euskadin sortua. Trantsizio hau errazteko 2021ko ekainetik aurrera. Soluzioak 24 zazpi arreta zerbitzua dauka, euskaraz eta gazteleraz, eta Gipuzkoako, Bizkaiako eta Arabako Foru Ogasuneko homologatu eta erregistratutako softwarea erabiltzen du. Gure programa bateragarria da kontabilitateko software nagusienekin. Gainera, zure gailuak ogasunarekin konektatzen ditugu denbora errealean eta klik bakar baten bidez. Era horretan, araudia beteko duzu zure ordenagailutik, mugikorretik edo TPV-tik ateratzen dituzun tiket guztiak instantean bidaliz. Hainbat tresna sortu ditugu, denbora aurrezteaz gain, efizientzia handiagoa izan dezazun. Fakturak modu sinplean sortu eta gestionatu ahal izango dituzu. Fakturak azkarrago kobratuko dituzu. Faktura hartzaileek ordainketak errazago egiteko modua izango dutelako. Eta negozioa noiz nahi eta non nahi kontrolatu ahal izango duzu. Kontrol panel prediktibo bat jarriko dizugu. Horri esker, zure fakturei eta gastuei buruzko informazio guztia ez ezik, beste hainbat gairen berri ere izango duzu. Eboluzioa, hilekoa, hiruhilekoa, likidezia. Denbora errealean ikusi ahal izango duzu zure bezeroen kontuen egoera, zure gestioak internet bidez egiteko aukera ere izango duzu. Horrez gain, zure gestoriari kontuan sartzeko aukera eman ahal izango diozu. Hala, lan administratibo ez ahaztu eta benetan inporta den horretan zentratu ahal izango zara. Zure negozioan, alegia. Eta gure 24 zazpi plataformaren bidez, gu arduratuko gara izan ditzakezun duden eta intzidentzien 100% argitzeaz. Azken batean, zurekin izango gaituzu soluzio teknologikoa implementatzerakoan eta baita implementatu ondoren ere. Ticket by Fácil zerbitzuaren bidez, sistemaz aldatzen lagunduko dizugu eta kostuak nola minimizatu ere esango dizugu. Ticket by Fácil, zu zentratu importantea den horretan. Gure kontu gainerako guztia, 24 zazpi arreta zerbitzua.